Eskerrik asko Mikel Galizek gaur honen bestez golpe bakarrean bi sari eskuratu ditu, batetik gaurko estropada eta era berean sailkapen nagusiko lidertza ere bai, baina guk orain Mikel Olazabalankideak ondo esan bezala K-ligari helduko diogu lehenik eta behin, hain justu ere K-ligan atzo Santurtziko bandera jokatu zen eta Santurtziko bandera horren ondotik Astillerok eskuratu zuen garaipena, Astillerok garaipena eskuratu bai, baina Pasai Donibane bigarren izan zen eta sailkapen nagusian Pasai Donibanek eutsi egiten dio lidertzari. Astilleroko zaleek badute bai pozik egoteko arrazoia, Jose Manuel Frantziskoren mutilak gero eta sasoi hobea erakusten ari dira eta. Santurtziko 30. banderan favorito bezala abiatu ziren, Pasai Donibane, Kamargo eta Santurtzerekin batera, eta Kantabriarrek ez zuten huts egin. Lehenengo metroetan estropada buruan jarri ziren eta amaitu arte eutsi zioten Cristian Garmaren aginduetara. Hori bai, Pasai Donibanek lanak eman zizkion Kantabriako ontziari, baita Santurtzik ere, etxean ari zirelako edo soterakoek oso maila ona erakutsi zuten. Kamargo berriz atzen geratu zen apurka. Bigarren zeabogan Astillerok segundo bakarreko aldea atera zion Jose Ramon Mendizabalen kuadriari, bostekoa Pasai Donibaneri eta seikoa Kamargori. Kanporako bidean Kantabriarrek aldea handitu egin zuten, baina barrurakoan estu eta larri ibili ziren Pasaitarrek eta Bizkaitarrek dendera eman zutelako azken txanpan. Azkenean, Astillero Pasai Donibane baino 3 segundu lehenago helmugaratu zen, eta Santurtzi baino 6 lehenago. Gustora jaso zuen Cristian Garmak bandera. Laugarren tokia Oriok eskuratu zuen. Andoni Camposen aginduetara Gipuzkoarrek bigarren txandan hartu zuten parte, Izuntza, Kaiarriba eta Zierbenerakin batera. Hasi eta bukatu lehen tokian egin zuten oriotarrek. Jose Luis Agirreren kuadrilari aurre egin zion bakarra Izuntzako lekitxarra izan zen, baina Josu Aboitizen mutiek amore eman behar izan zuten Gipuzkoarren indarraren aurrean. Kamargok lortu zuen 5. tokia eta Izuntzak 6. Aurreneko txandan Hondarribia, Portugalete, Bustue aldea eta Ondarroa baino gehiago izan zen. Beraz, Santurtziko 30. bandera Astillerok irabazi zuen atzo Portugaleteko uretan. Atzo Astillerok bai, garaipen eskuratu zuen, gaur gogoratu Elantxobeko ikurriña jokatuko dela eta horren berri beranduxeago eskainiko